Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. Larai, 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 larai. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, polinoari, pampalakio, polinoari. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. Larai, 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 larai. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. Esan zaiozu eskutxoari, eskutxo txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio, polinoari, pampalakio, polinoari. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. La trinculi-guri-gur, la trinculata, patzicuna estoa gusten a faltar. Ederra izan da, benetan. Eskerrik asko, neska txali gaina. Oso egiten duzu dantzan, aterantzena. Bebe, favore, ez egin txorakeriarik, Txantxetan ari zen. Txantxetan ari zen, bai. Ja, txantxetan. Egi honetako iturra bat da, ulertzen dut. Ara, zertzera, atzerritarra? Ja, atzerritarra naiz. Baserritarra eta peto-petoa gainera. Pepillo, baserritarra ez, atzerritarra, kanpotarra, beste herri batetik etorritako alia. Beste herri batekoa, ja. Eta zertzatoz, zestagotik? Ez, Moskutik, Errusiako hiriburutik. Nik ez zaitut trenean ikusi. Nik zuerez, Morosko. Ui,
Ze ergela naizen, zu bezain mutil, ligaina eta errakargarria ez ikustea ere. Tira, zueren eskapolita zara. Bizara purba dauka. Baina, moldatuko era. Aizu, esaguzu, dantzari pinpirina. Zer izara bat zure herritik ainurrun? Bolzoi ballet konpainia kaput. Dantzariak kaput. Eta orain langabezian nago. Oh, sentitzen dut. Aizu, eta badakaz lekurikola lo egiteko? Niet! Eta ezer jatekorik? Niet! Niet! Eta lagunik? Niet! Niet! Eta niet! Ui, ama, aizu, ez alizu epenaik ematen. Pepito, nik uste zehoz egin bar dugula, Mutil charmant honekin dantza egitea gustatuko litzaidake, nire azken dantza. Nirekin dantza egin nahi duzu? Baina nire nahi duzu. Mesedez eta favorez. Nik ez dakit baleta dantzatzen. Oso zoriontsu egingo nauzu. Tira, Pepito, erakutsi, oso pertsona sentibera zarela eta. Niet. Aizue, Pepitok dantza egin beharko luke bai ala ez? Nirekin, ez da? Tira, Pepito, egiozu mesede hori gure lagun honi, Etorri nire bezoetara maitea. Oso gaizki dantzatzen duzu. Dantzaria baino gehiago karateka ematen duzu. Kung fu! Hobeto entrenatu beharko dugu, kamarada Pepito. Ederki oso ongi, aizue. Dantza porrusalda txapelketa baterako izena eman barko zenukete, Kaput! Kitio, Pepito! Akabo! Bukatu dira dantza erakustaldia. Lastana baina oraindik Afrikako tamborak probatu behar ditugu. Niet, señorita. Ni makinista naiz. Ez zirkoko tximinoa. Bai, bihotz gabeko makinista. Ariko skor bat daukazuzuko bular aldean. Zuk nirekin dantza egin nahi duzue? Eta zuk? Ez? Dantza mortala izango da. Aizue, haze neska arraroa ez da, koiadua. Nik ez dut berriro ikusi nahi. Gorputzeko ezur guztiak astitu dizkit. Pepito, ez zera oso dantzari trebea, Bueno, ez da nahi ere. Nire lana trena giratzea da. Por cierto, ikastin batzuk behar ditut peliperi askaria emateko. Hori da, zeinek eman nahi dio gaur peliperi bazkaltzen? Zeinek eman nahi dio? Zozketaren garaia iritsi da. Eta beste behin zakua ikastinez betea dugu. Ea. Orantxe aukeratuko ditugu gaurko 4 ikazkinak. Az gaitezen talde gorriarekin. Lehenengo partaidea, ikus ezagun. Patricia Benito Carrillo da. Eto Carrilla! Azkar! Torri, Patricia, azkar, etorri! Zer modu zaude, Patricia, ongi? Bai, Ez daukazu jolasteko gogorik, ala? Mantxo torri zean eska, bai ez da? bai. Tira, bazorionak eta animo, Zure laguna ezagutuko dugu orain. Talde gorriko, 2. partaidea. Ja ba... Hauxe. Sheila Pazos Ayuso da. Aupa, Sheila, torri! Azkar! Sheila, zorionak, pozik zaude? Bai. Jolasteko gogoarekin? Bai. Txirrinda emango duzu? Bai. Baina, talde gorria osatuta daukagu. Eta orain, nortzuk osatuko dute talde urdina?
Ikustagun, hementxe bat. Ugaitz ezpeleta! Hori da! Azte martxo gaitz, tipo azkaro zara, Oso ondo, orain txikusiko dugu elkar lehiaketan. Eta taldurdineko bigarren partaidea. Non zara maltzurra. Hemen, kosta zaio. Ea. Nerea, eran. Arratsaldeon, Nerea. Kaixo, bizikletara emateko perez? Bai, goztutzen naiz. Ba, gure lau partaideak ezagutzen ditugu. Hori da, badakigu gaur Peliperi bazkaltzen zeinek emango dion. Beraz, asko entrenatuko dugu eta ondoren finalerdia jokatzera etorriko gara. Gero arte, Oraintxe gatoz! Denok ondo altzarete? Bai! Orain begiratu arretaz. Honoko hau, traste hau, Somaliako danbor magikoa da. Hango tribu bateko aztiak oparitu zidana. Santurtzi! Badaki Barakaldon gaudela, baina Santurtziko bateo beste nola etorriko zenba, kasu zateatik. Ze gertatzen da hemen? Aizto bate kopari ekarri du? Txurresko magikoa oparitu digutena. Asiatik ekarri dute, Mirri okerrago naztutago, motel. Gezurra! Dena entzun diate, Eta basakiat, opari hori niretzat dela. Esalda horrela dizkideak. Mirri, entzun ondo meserez. Honoko hau, kasko magiko bat da, eta Somaliako azti batek niri oparitu zidan. Aztia, ez astoa. Astoa beharrik izan hiri erregali egiteko. Mirritxo, eta ikusi nahi aldu kasko honek egiten duen magia, Jovelas, fregonaren kugu ematen du, Ia, txirri! Hasi eskar, mirri edo sartarako prest! Entzun ondo, kasko hau buruan jantzi ezkero, Somaliako erritmoak entzun daitezke, bum, hemen egongo baliran. Jopelas, txiribitonen puzkerrek entzutea bezala, baina usairik gabe! Beira, jarriai belauniko. Belauniko? Bai, belauniko jarri eta konzentratu. Jopelas, traste magiko hauek, ordenadoren modernoek baino instruzio gehiago dituzte. Tira, jarri adi. Hori da. Pos, eta pos. Hori, orain burutik bera jarriko diat, Jopelas. Zer? Ez diat eser ikusten? Mirri, entzun egin behar duk, ez ikusi, kontxo. Wow. Txirri! Zer? Hau ilu zagoke, ez diat magia ikusiko, ze plastada. Ea. Orain ikuste alduk? Bai, estupendamente. Ira ba, konzentratu adi bada orduan. Venga, listo, eskar.
Ze birri, bromatxo polita izan da, Bromatxo, emango diat! Ago, beste hartabururen bat ere bazetorrek, eta... Ziria sartuko dio Mabolioni! Txidon, begira zer dudan! Sopelako danborradako danbor magikoa! Somaliako danbor magikoa, kontxo, Somaliakoa. Somaliako danbor... Kasko magikoa. Gasko magikoa. Zein? Hala, tira, jantzizak ire buron diortan. Zein, oso poliketa duk, Azken modakoa, txano eder polita, jantzizak. Zein? Hau ez du soruak garbitzeko, Hau, Afrikako tamtamak, ire buru gogorrotan intzuteko baizik. Maderra, azken modakoa. Zikina dagoela? Hau, garbi jasauk, Ibi ipurdia baino garbiagoa, Listo. Garbia. Ez da nahikoa? Begiratu egin behar du, eta bat garbila da hon? Ea. Sí? Bapo txiribiton, oso ondo. Argi bileaiz. Baina bizein biau fenomeno honekin seko lozeok eta. Arrazoi, zirzar batean altxatuko dugu eta geltokia sotan jarriko dugu. Ea bat, txiribiton. Bat, bitarra, bieufa! Utzi bakian, Nik zirzar kantatzeko ez du zuen laguntzaren beharrik, Zirzar! Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñutas alapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Muntua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori luklukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñutas alapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori lulukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñutas alapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Arratsaldeon. Jo. Bai. Gaur, Bobok eta biok gauza bere
Baina, zein duzu, Bobo? Utzi hori, mesedez. Bueno, gaur, mesedez. Bobo, geldi. Baina Bobo zeitezea. Kontxo. Bobo, entzun. Begiratu. Ondo portatuko zara. Benetan. Bueno, ziko gara, bale? Oso. Bueno, gaur. Bobo, zer egiten ari zara? Eguzki hartzen ari naiz. Hemen ez dago eguzkirik. Orduan itzala. Ze itzala ez? Ondo jarri, ez. Ondo jartzeko, ez. Hasiko gara. Bueno, a ver, gaur zer egingo duzu, inoiz ikusi gabeko zerbait. Inoiz ikusi gabeko zerbait, zer da hori? Gaur hemen arrautza bat jarriko dut. Arrautza bat jarriko duzula? Hori ez da munduko ezer. Ez? Ba ez. Zu. Arrautza bat jartzeko gaizara? Ni arrautza bat? Ba ez. Ikusten? Baina ez da gauza bera. Begira, zu txoria zara, ez da? Eta ni ez. Zu ez? Ba jakin, ni ez nahi txoria. Ez? Ba jakin. Zu badakizu ni zer nahi zen? Zu bai. Elefante bat. Elefante bat ez. Zer naiz ni? Ikokotango bat. Ni gizona naiz. Eta gizonok ez dugu arrautzeri jartzen. Ez? Ez. Baina zuk bai. Nigai. Eta gaur hemen, umeen aurrean, arrautza bat jarriko duzu. Bale? Erne. Presaude Bobo. Hartu arnaza. Aurrera. Nik ez dut arrautzorik ikusten, etxonkizka gatezgi. Berriro egingo dugu. Ea ba, 1, 2 eta 3. Aurrera, hartu arnaza. Bobo? Erni. Bai. Mona. Mona. Nundik? Hemendik? Listo. Arrautza? Non dago arrautza? Hemen dago. Arrautza! Baina nire zegin gaitio. Baina ze arrautza? Arrautza frigitu bada. Baina nola da posible hori, Hemen gero handia egiten duelako. Bero handia, bera. Zuk burua duzu bero-beroa, Nire zegin gaitio. Ea, guazen hemendik hartu zure semea, eta esan agur. Ea, gero arte, agur. Aupa lagunok, epa, hemen txegaude berriro ere. Irriparre handi batekin gatoz, badakizu ez zergatik, finalerdia jokatuko dugulako. Baina badakizu jolasten hasi aurretik, beti ere gure lau ikazkinak ondo ezagutza gustatzen zaigula, ez da? Ia bal, hasteko talde gorrian lehenengo partaidea Patricia Benito dugu. Ia Patricia, galderatxo bat egingo dizut, bai. Zer da egitea gehien gustatzen zaizuna? Marrazkia. Marrazkia? Eta zer gehiago? Jateko zer gustatzen zaizu gehiena? Txokolatea. Txokolatea? Ara, baina badakizu peliperit katza gustatzen zaiola, Eta horixe da gaur eman bardioguna. Ia bat, bigarren partaidea zein dugu, Sheila Pasos, ez da? Sheila, zuri zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Jolastea. Jolastea zertara? Otxarriaren bila. Esan garbiago mesedez? Otxarriaren bila. Otxarriaren jolasa. Esplikatuko didazu gero nola jolasten den? Bai. Ongi, jolastuko naiz, adin limiterik behintzat ez balin badago, ez da? Zorte honbiei eta animo, ja iragazten dezuen. Atxaloa, beraientzako!
Badakizue eta jakin ezazue gaur talde urdinak kirolari taldea dela. Nor zaitugu, Panpoxa? Nerea eraz. Nerea eraz, eta ze kiroletan ibiltzen zerazu? Karatean, aerobikean eta natazioan. Ederki, zenbat ikatzusketa sartuko dituzu? Denak. Denak, hori da ambizioan eska, horrela gustatzen zait. Eta nor dugu morrosko sendo hau? Ugaitz espeleta. Ugaitz espeleta, ze kiroletan aritzen zara zu gaitz? Eskubaloia eta saskibaloia. Primera, saskibaloian ibilita zenbat sartuko dituzu? Denak. Denak, ze taldea urdina gaurkoan! Txalo handi bat, merezi dutetak. Eta gure Felipe besterik etegu falta, ator Felipe! Hementxe hasi agertzen, Felipe. Etorri, gure lekuak hartuko ditugu, hementxe jarriko gara, eta talde gorriarekin hasiko gara, bai? Beraz, Patricia, zure txanda da, hartu lekua, hementxe daukazuta, eta animo nahi duzunean! Haupa, Patricia, bat! Epa! Epa! Epa, animo, Patricia! Epa! Bi, ederki! Hiru, oso ondo! Ui, jaia! Animo, Patricia! Lau! Earki! Ui! Oso ongi! Ai, gogoratu goizik ere aldezula, Oso ondo, etorri, Patricia! Bueno, fin ibilida, Patricia, berak bost hartu ditu, eta orain ikus dezagun Sheilak zer egiten duen, beraz? Sheila, hortxe daukazu lekua. Venga, Sheila. Eta presta duenean, hasi nahi duzunean. Bat! Bi, ez eskanola, sigue! Ui! Hiru, oso ondo! Lau, bikain, Sheila! Ui! Bost, ederki! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi, Jesus, neska! Amar! Etorri honera, Sheila! Ikaragarri, Sheilak 10 sartu ditu, beraz? Talde gorriak atxeden hartuko orain banko horretan, eseri zaitezte lasai, eta talde urdinaren txanda da orain. Talde urdinaren txanda, venga, animo Jaba, urdina. Ugaitzen txanda da orain, hartu lekua ugaitz, hortxe daukazu, Hortxe eta bai. nahi dezunean, hasi! Venga! Ui, iaia, animo ugaitz! Bat, osoki! Ui! Bi, ederki! Hiru, ondo ugaitz! Lau, primera! Bost! Ui, ez da sartu! Sei! Zazpi, ederki! Ui! Epa, zortzi, etorri ugaitz, etorri! Etorri ugaitz, etorri honera! Ez jarri urduri, zortzi sartu dituzu oso ondo egon da, baina orain ikus dezagun nereak zer egiten duen. Beraz, nere hartu Venga, lekua, Nerea. eta nahi dezunean, hasi! Aupa! Bat, ederki hasia! Epa! Epa! Animo nerea! Epa! Ui, iaia, ez da sartu, Bi, oso ondo! Ui, animo nerea! Hiru, primeran! Ui, ia nerea! Lau, ederki! Bost, bikain! Sei, oso ondo nerea! Ederki ba! Puntuak eta egin dugu, denak txukuntxak jarriko gara, etorri honera, denak aurrera. Hementxe jarriko gara. Ikus dezagun ba, final erdia nola geratu dan. Talde gorrian Patriziak 5 sartu ditu eta Sheila berriz 10. Beraz guztira 15 puntu izan dira, zorionak! Eta talde urdinak berriz, ugaitzek 8 sartu ditu, eta nereak 6 guztira 14. Hori da. Beraz, talde gorria 15 punturekin irabazle geratu da eta finalera pasatua da. Zorionak! Eta datozela opariak, mesedez, guk ez baitugu inor eskutik, usten eta talde urdina, motxila pare dotore honekin joango baita etxera. Hartu gaitz, hartu nerea eta txarlo polita hau zuentza. Tira lagunok, orain atxeden hartzera guaztuzka kontzentratu eta ondoren finala jokatuko dugu. Gero arte, Finala, guante. Eskerrik asko! Elefante baten lireintasuna
Eta artikoko mortxa baten, ez dira, grazia daukazuzu. Mamutaren elegantzia, izue, astuaren glamurra. Payasos istriñak. Oi, pospolinak esan nahi nuen. Nirekin dantza egin nahi duzue? Aizu, ni dantzari aparta naiz ni gero, Pentsatzu, niretzat, porruzalda bat dantzatzea, oinez ibiltzea baino horrezagoa da. Porruzalda, zuen dantza autoktonoa da, ezta? Bai. Folklore trogloditari buruzko klaseetan ikasi nuen. Bai, zuk hankakarinak aldituzu? Turbo dieselak. Bai, orduan ekin gora porruzaldie! Txirri harraputzak geroz eta okerra goiten du dantzan, Miri, orain zurekin zaiatuko naiz. Barkatu, txirripotolon, ez dakit zer diozun, baina orain zure txanda da, dantzatu egin beharko dugu, ezta? Barkatu, txirripotolon, baina gaur ez naiz dutxatu, zer dantzatu beharko dugu, ezta? Hora, atzera joateko? Nastrovia. Horantza begiratzeko? Makurtzeko? Baina honek apaizak baino gehiago eskatzen du? Txibidon, kontuz, dantzari horrek zaboru zaila zaukak. Bai, etzekia du aspalditik ezagutzen dugun tximaluzen azkante hori ez ote den. Bai? Egaz biali du burrutira. Ederki egin du txiribiton oso ondo. Ederki ez, ederki baino beto. Baina, txiribiton. Txiribiton. Geldirik egongo alaiz behingoz, babolio. Batzutan intxortako deabru hori baino arriskutsua guaiz, motel. Bai ez basakiuk, egaz biali duk, eta dantza egiteko gogoak indu diok luxerorako. Berari akaso bai, baina ni behintzat dantzan egiteko, fundamentuz dantza egiteko gogoa hundiarekin giritu nahi. Eta sekatik ez diagu bada, dantzan eta egan egiten. Dantzan eta egan biak batera? Horixe, dantzan eta egan, gure tortolikarekin! Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki.
Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ez dagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki. Finala alegia. Eta protagonistak, lehenengoa Patricia Benito dugu. Berari ikaragarri gustatzen zaio txokolatea jatea. Eta lagunekin jolastea zezik margotzea ere asko oso gustokoa du. Eta sekretutxo bat esan dit. Hemen egonda aprobetxatu nahi du bere familia agurtzeko, beraz muxu bat bidaltzen diegu hemendikan bere familia osoari, bai? Eta zorte hone, Patricia? Ia, animo! Xaloa beretzako! Xaloa! Osondo, eta finaleko bigarren partaidea barkatu, Seila Pazos Ayuso, bederatzi urte. Haundia denean, ezitzen denean, aita bezala, dentista mekaniko ez da nahi du, eta Erne. Paula, Eneko, Seila, Mikel, Sarai eta Natalia lagunak agurtu nahi baititu. Txalo zaparra da bat, mesede. Osondo, eta finala jokatzeko, Felipe besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe. Pizkanaka, eta gu finalarekin hasiko gara. Lehenengo, Patriziaren txanda da, beraz? Patrizia, mentxe duzu lekua, eta hasi nahi duzunean! Haupa, Patrizia! Ui, animo, Patrizia! Iepa, ia, animo! Iepa! Bat, ederki! Lehenengo esatu duzu, animo, Patrizia! Ui, ia ba! Bi, ederki! Iru, primera, Patrizia! Ui! Oso ongi egin du, 6 hartu ditu eta ikusten zagun orain Seilak zer egiten duen. Aupa, Seila! Hartu zure lekua eta nahi duzunean, hasi Seila! Epa! Derki hasizea! Ui, ez da sartu! Lau, hain bai! 2, 6, 7, 8! Ui! Bederatzi, oso ondo Seila! Seilaren primera nibila sartu ditu eta orain guazen lanak aurrera eta ikusten zagun zer gertatu dan finalean. Lagunok ikusi duzue, Patriziak 6 hartu ditu eta Seilak berriz 10. Beraz gaurko irabazlea Seila dugu. Oparia, mesedez! Oparia! Patriziaren zat, raketa polita daukagu. Zoriona, Patrizia! Eta Seilak txirrinda dotore hau eramango du eta zuen txalo handia! Ederki egitute biek eta zorionak orain tenis partidua jolaztea guaz. Gero arte, edo txurritan bota bat ematea, ezta? Edo zikaseko dut. Kaixo? Kaixo.
nor zarazu? Arantxi, txoritxo batek esan dit, ez zarela egunero eskolara juten. Gai, Ez omen zara egunero eskolara juten. gai juten naiz gainan. Ai, ez naiz sartzen. Ez zergatik ez da sartzen. Gaixorik nagoelako. Gaixori zaude? Gai, Bai? gai, Zukarra duzu? gai, Bai? gai. Erakutsi. Ez. Ez, ziur zaude? Bai, baina hala ere, ondo begiratuko dugu. Ea, ireki haua. Oso ondo. Ireki. Oso ondo. Beldurra. Ea, ireki haua. Bueno, ez baduzu haua irekitzen, beste leku batetik saiatuko gea sartzen. Ireki, oso ondo. Orain, itxo pizka bat. Oso ondo, ireki haua. Hori. Ez dago sukarrik. Ez dago zukarrik. Ez. Gai, ikusi. A ber, Ez dago. ez dago ordun. Ondo bazaude, Gai, zergatik ez dugu zerbait abesten. abestu. Bai, abestu. Do, re, mi, fa, sol, La, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si. do. Ireki haua, gehiago, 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 Ai, ez horrela, ez. Orain, erakutsi mingaina, pilula bat emango dizut. Ireki haua, hori da, orain, martxikatu, orain, ondo abestu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Oso ondo, Arantxi, oso ondo. Emaidazu musutxu bat. Musutxu bat. Ze ondo eri. Ondo? Gai. Ai, logurea daukat. Logurea duzu? Gai. Baju zaitez oia. Oia, Bai, pixkanaka, hori da, oia, oia. Izan agur, agur, eta pixkanaka, jur. agur. Hori da. Musu bat. Guri lagun zoragarriak, gaur sekulako marabilak ikusi behar dituzue. Eta gainera, txirrimondongo ere harrituta geratuko da egosiko duzue. Ikusten alduzue Diana hori? Borobila ez da? Nire arku magikoaren bitartez, geziak, zast! Hortxe, erdian jarriko ditut, Txiribitzen? Esatu da, Txiribiton. Txiribiton, ekarriko alditu behingoz, arropak eta arkua. Pela. Txiribiton, bolio. Nik arkua eta arropak ekartzeko eskatu diak, ezta? Baina ez horiek beste aldean saudek nik eskatutakoak. Ez dauka idearik honek, beste aldean saudek. Tira, nire honek ekarri beharko itiat. Agur, bolio.
guapo nago, prezioso, Esan dizuet gaur, erakustaldi paregabe egin behar nizuela, Ziribiton, baldakik hemendik aurrera nori izango naizen? Ez? Kontuz! Bolio, zikutu, arriskutsua duk eta gaurtik aurrera, Robin Mirrijud izango nahi! Ziribiton, ez aizen enteratzen. Ein nauk apatxe bat. Robin Mirrijud, munduko arkularirik onena ikusiko duk. Arkua. Eta gezia nire arma dituk. Eta nire geziak jarriko ditut nahi dudan lekuan. Txibiton etornak, kakatia. Opelas, beldurre eukitzeare. Bihotzean sartuko dio dala gezia izue. Koldarra, baldarra eta xatarra. Gezia nire gorputzean sartzekotan, bihotzean ez, nire tripazar hortan sartuko niake. Igual dio. Neu bakarrik entrenatuko dut. Zuek lasai. Kusiko dut, ze artista naizen. Ea, aporteo, ea. Hori esaltzen intxortako zikin osoa? Nahi gabe izan da, afastidiarse. Ea, berriro saiatuko naiz, ea. Kontu zonekin, darra behar duanek, Ziribiton, errua idea duk, oso ipurdik izena daukalako. Zaldakia, Lasai, kenduko diane, ea. Nema jata, Jose. Ai. Ziribiton, ondo pentsatuta, geziak botatzeko kontu hau, ez du korren erraza, Ire laguntza pixka bat beharko diat. Bai. Entzun, Ziribiton, ire ipurdia bakian utziko diagu. Ez da arriskurik izango, eta bide batez, zirri babu hori, engainatuko diagu eta zirri garanta sartuko zo. Basakia. Hartzak orko gezi bat eta jarri jo lokarritxo bat puntan. Badakitxe bizeringo dugun, geziaren puntan, erpinean, lokarritxo bat eldo horixe. Iezkutatu badi, Dianaren atzean. Eta nik, zoruan, jotzen dudanean, orduantxe tira egin, eta beti Dianaren erdian joko dia ziruitzen, idea ona, Olertu alduk? Egoak ebaki banizkio. Plastamari hori basatorre, bizko, gorde di. Mirri! Txantxangorriak eizatzera, alba? Txoriek ikuste hau denean, zeko beldurtu eta hilko dituk, iazaldu orduko. Txantxan gutxia hau esan diat, Robin Mirrijud nauketa. Nola esan duk? Robin Pitilijud!
Robin Hooden ondorengo zuzena. Eta nire gezia nahi dudan lekuan sartzen dudana. Bai. Begirasak diana eta ikusiko dut nola sartzen dudan. Bai, beste zeinik ez zeukea, beraz, egintzak ikuskizuna ire erregearentzat. Zentiura. Harrigarria, gezia bakarri joaten zaitze motorra jarri aldio. Mamonio, askarregik egin dut tira, askarregik. Mantsoago egin behar du. Barre gutxiago, Ea, itxuen pizkat, baitarraza, Jopetlak! Oi, gasolina falta zaio, ez dut iritsiko, Ai, birri, mundiala, ez birri. Orain mantsoegi, dan alderantziz egiten duk, mesez, itxilik. Dan alderantziz egiten duk, eintzak alderantziz eta orduan txeraz batuko duk. Jopetlak. Eta bestio hori, Karla errege. Ea, orain bai ondo botako dut. Ea. Birri, benetan mundiala ez birri, mundiala. Ara, ez diat eta niri txikien ere galdu nahi. Izilik egon adi, Karla errege. Mundiala, gezia martxar trasakin asmatuk. Berri osona. Dena mastodonte honen errua izan da, esaldegia? Hau da kulpantea. Ara, Mirri eta Txiribiton, neri bosta xola, zuen txotxolak erien kulpa norena den. Baina ara, inbidia eman didazue, eta nik ere apunteria ariketa bat egingo dut behin. Ez du korren erraza, Ez noski hori badakit. Baina nik, arku erabili ordez, ramankulu modernoagoa erabiliko du. Apenas, ala ridikulo galanta egingo duk. Horretarako, Mirri eta Txiribiton, zatozte apurtxo bat onuntzago. Bai, eskuinera, hori da. Ona? Hortxe gutxi gura bera. Orain, makurtu zaitezte aruntzo begira. Makurtu ba? Makurtu, bai. Ona? Begiak itxi, sorpresa hundiago izan dadin. Eta 10 arte kontatunik prestakizunak egiten ditudan bitartean. Ea, Txiribiton. 10, 8, 9, 10, bosterdi, 6, gero lau dator, lau, eta 2,8, bat, eta gutxi gora bera 0, xadre. Artillero, ¡dale fuego! Baina. ¡Dale fuego! Ai, baina. Ustela, Txiribiton, guaxemak emendi! Ja! Gora intzortako basurdeak! Gora nireko basuloko arma! Eta batez ere, gora ni! Gora kakuzai! Alperra lenak, nire plan guztiak zapuzten dituzue. Naskatuta naukazue, gogaituta! Izilik egongo altzarete behingoz! Izilik egoteko! Berehala! Segi bullaka! Segi! Ikusiko duzue!
geltoki zistrin honetako babu guztiak txikitu egingo ditut. Eta gero, zuen txanda etorriko da. Afal orduan, jan egingo zaituzte. Nyam, nyam, nyam. Ai, tira lagunok, ederki pasatu dugu hementxe zuen herrian, Barakaldon. Baina orain, joateko ordua iritsi zaigu. Nagusi, ezin gara pixka bat gehiago gelditu. Ez? Mesedez eta favorez apur bat gehiago. Ez? Banik ez dut Felipe martxan jarriko. Eta zergatik ez? Ospa egin aurretik lan garrantzitsu bat egin behar dudalako. Kito. Eta zein da lan garrantzitsu hori, Komunera joan? Ba, dantzari errusiarrekin azken saio bat egin behar dudalako orain. Baina zer dela eta, lehen etzen nuen badantzari buruz ez zer ere jakin, Baina lehen enekien orain dakidana. Eta zer dakizu orain? Badantzari Petralorren sorlekua. Zeinena? Errusiarrarena. Jesus mutil, errusiarra balin bada, zein izango da bere sorlekoa ba? Errusia motel? Ni enaiz Jesus, ni Pepito naiz, eta engainatu egin gaitu. Errusiakoa ez balin bada, akaso Bielorrusakoa? Gerra oraindik, intxortakoa da. Intxorta mendikoa? Baina nola dakizu hori? Txirri, birri eta txiribitonek esan didatelako. Baina zer jakingo dute hiru ganberro horiek, dantzari horri buruz? Ba ez dela errusiarra, eta neska ere ez dela. Ah, ez? Ez. Seguru dela neska? Bueno, seguru. Orduan mutila izango da? Pila ere ez. Nezora biatzen hasita nago, Pepito, begira, edo sukarra jota zaude edo niri adarra jotzen hori diazu, Sasi dantzari, sasi errusiar hori. Ikaragarri eta beldurgarria da, ez da? Okerra da, baina seguru nago inguru hauetan dabilaro haindik. Baina nerekin azken saio bat egin behar du oraindik. Gora makin dantza! Azken azpia ez dut ezer ulertzen, Pepito. Dantzari errusiarra ez da dantzaria, ez da errusiarra. Ez da neska eta mutila ere ez da. Esango aldiozue behingoz nola duen izena munstru itxusi horrek. Azkenean deitu egin nauzue. Deitu ez. Aklamatu egin nauzue. Aklamatu ez. Aldarrikatu. Godakatu zai. Etorri nire beso eta ran derreño. Dantza polita errakutsiko dizut. Gora makin dantza! Noski, orain ulertzen dudana. Kakusa izen gure tren gertokian bueltak ari zena. Lagunok, uste dut Pepitok luzarorako eukiko duela. Lagunduko aldiazue, denon artean, Feliperi deitzen? Bai, ia ba, 1, 2 eta 3. Felipe! Ozenki eta deno batera, favorez. Felipe! Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa. Yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura tira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, Laura tira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak.
Lodian baneukan